hartzea, ematea da. Giro makurra dago kanpoan, mundualdi honek ere bastante giro makurra bizi du, eta inoiz ez dago sobrante bizitza ospatzeko motiborik. Are gehiago, 25 urteko ibilbidea egin duen talde bat izan ezkero. 25 urte igaro dira, kokain sortu zenetik, eta 1989an, okerrezpa naiz, 2 urte gerogo lehenengo diskoa kaleratu zutenetik, taldearen izen berekoa. Orduz geroztik, ibilbide oparoa egin dezu ez, aloa, eta disko berriarekin zatoz, bidea da helmuga dioena, zer nolako bidea izan da, 25 urteko hau? Hombre, hemen jarraitzen dugu, orduan bidea polita izan da, bestela ez ginak hemen jarraituko. Nik usteet, oso bide polita izan da, eta egia zan familia bihurtu gara, nik usteet askotan izan dugula, eta elkarrekin dugun pasioa musikarekiko zuekin batera konpartitzea brutala da. Eta hoi momentuan, 25 urte hauek bizitzen, oraindik ere hasten ospakizun hau, bidea da helmuga gure diskarekin, eta hoi momentuan zuedanok hemen ikustia, unkigarri xamarra ere bada, ez dizuete esango ezetz. Así que oso polita izan da bidaia, eta espero oraindik ere bidaia gehiago izatea. 25 urteko bide horrek erakusten du nolabaiteko egonkortasuna, gainera taldekide berberak zaudete ja hasieratik, baino ez bertan goxo geratzeko asmoarekin, ze disko berri honetan, 5 kantu berri dakartzkizue, eta beste 5 zuen kantuen bertsioak musikari eta diskidek egindakoak, baina oso musikari desberdinek, horrek adierazten du baita pixka zuen musika ulertzeko modua eta eklektikotasuna. Ze lagun izan dira horiek? Gure bihotzez egindako diska horretan, baditugu 5 abesti berri, gaur aurkeztuko dizkizuegunak, eta bateren bat denbora baldin badugu ere sarrak ere joko ditugu, espero dantza elkarrekin egiteko. Eta egia da 5 bertsio ditugula, gure abesti izarren 5 bertsio zoragarri ditugula, gure lagun minek egin da. Talde oso desberdina dira, baina aban komunean daukate kriston musikari onak direla, eta batez ere gurekin bidea egin duten jendea direla. Zeamaiz, Eraso, Maite Mursego, Miren Joseba, Miren Arbaiza, Joseba Balestena eta Ander Mujika, Napokatikan Mizeraino Josebatikan pasatzen, eta Nakar, naiz eta talde berria izan, Jokin ere bertan izan dugulako, beste ez aparte ere bai, bizi guztiko laguna. Orduan guretzako bertsioiek oso bereziak izan dira, nik uste aniztasun eta aberastasuna ematen diotela diskari, hori, desberdina direlako, beraien artean oso desberdina direlako, baina nik uste denok aman komunian daukula, alde batetikan gure bidearen parte izan direla, eta beste kaletikan musikareko duguan pasioa. Beraz, espero zuekin ere gozatzea gaur. Tira, besterik gabe, ospa dezagun bizitza, musika eta kokainen ibilbidea. Ez daki garbi gelitu den, baina oso eskertua gaude, gurekin parte hartu duten lagun guztiekin gure bertsioak egiten. Benetan eskertuak, eta espero zuek diskarekin ere gozatzea. Gaur tamalez ezingo ditugu bertsio zarroiek, bertsio txarrain handi hoiek, zoragarri hoiek zuekin banatu, baina bai gure bestie berriak. Eskerrik asko guztioi hemen egotearen.
Eskerrik asko! Gauez, dena gelditzen denean, isiltasun latzean, beste den. Hemen, zer agituko den, zerk iretsiko naue, itxoiten. Eskerrik asko! Barkaidazue, jarraitu lasai, baina bereziki guztian maite zaituzten, nire alaba barne, baina badago nire ume txikitxo bat hor. Eta patxitu bat bialdune dio, naizta zulo txatu usue. Bi esker hemen egotiarren bihotzito. Bere handere nio naiz da, kotxaua, nahikoa da utxen hor kotxaua.
Eskerrik asko! Arratsaldean, lauretik seietara, egongo gara Balangoako estanean, norbaiten nahi badu gure gana pasatu, eta diskaren bat erosi guri zerbait esan, espero polita izatea, mesedez. Eta gurekin egotea zerbait, gu gustora egon gara zuekin bitartean, anatzean ditugu, Esti eta Marta, guri laguntzen eta norbaiten nahiko balu zerbait, bandago, gure maitasun guztiarekin. Bi esker. Mesedez, itzali argi guztiak, badu denbora orain zuretzat, guretzat, zua du barruan, itzali ezin dezu bagar, badu denbora orain zuretzat, benetan, zatoz nire bila, zatoz nire bila, zatoz nire bila.
Opa, eskerrik asko! Hau izango da gure 5. abesti berria. Espero gustoko izatea. Eskerrik asko! Bostanen gaitzuzten bitartean uste ondo goaztela. Pare bat abeste ingo ditugu, abei ezarra dira. Ezagutzen dituzu, beraz. Gonbidatu zaituztez gurekin dantza egitera batez ere nirekin noski. Eskerrik asko benetan. Plazerra zuekin beste behin Durangon izatea. Bi esker maitea. Izpiluari begiratzean zer ikusten dugun horretan, hortan datza batzutan gure buruko mina. Izpiluan ikustegan,
faltsuaren emaitza. Adegon heldu da garaia eta presta zaitez, hartzazu indarra ez izan beldur. Haite, oazen, hau naiz ni, ilandu aurretik hau ez beste inor, erabagaldurik hau ez entzia. Ine, hau naiz ni, ilandu aurretik hau ez beste inor, erabagaldurik hau ez entzia. Ine, nahi dezun horien naiz ni, con toda esta mierda, primo, hemen gatxik. Amaidazu maitasun hori, y toda esta puta envidia pati. Oreja de esa pastilla no me dejan dormir. Begirada niretzat dira, ni azkenean gaiek azpian ez dira sekula mugituko rigor. Hau naiz ni, ilandu aurretik hau ez beste inor, erabagaldurik hau ez entzia. Ine, hau naiz ni, ilandu aurretik hau ez beste inor, erabagaldurik hau ez entzia. Ine, Opa, eskerrik asko! Bi esker benetan! Bi esker gurekin 25 urte hauetan bidean egotearren, espero beste 25 bizitzea eta orain ospatzeko garaia iritsi zaigu. Beraz, espero zuek ere gurekin bertan egotea. Bi esker! Bi esker aneke Susa eta zuen lagun guztioi etortzearren. Eske nere alaba dia, tienen 17, tío, esto es de aplaudir. Amatxo ere bai, al loro! Bagoaz, eskerrik asko! Gero arte! Urbildu,
ikusi, ikusi. Zer garen, ogaren, zer garen, ogaren, izaren. Itxudu inguruan batzagan. Eta gu behingoz lortu dugu. Haiekin batera, bat egiteagan. Elkarri begira baitatu. Hau eskerrik asko gozatu azoka, asko disfrutatu, asko deskubritu, eta alba duzue asko gastatu. Mila esker beretan, musu eta eskerrik asko.